Gu Burlata herriko gaiteroak gara, aurten 30 urte bete ditugu, eta egoera honetan, uda honetan, ezin izan ditugu erraldoiak lagundu edo buruhandiak, eta horregatik planteatu ditugu nolabaiteko emanaldi txikiak Burlatako herri erakundeekin batera. Hala nola, dianak goizetan eta gero kontzertu txikiak, 3 ordu laurdenekoak, 4 egunez, eta hori izango da aurtengo da Burlatan.
pandemiak harrapatu gintuenean, birsortu behar izan genuen gure existentzia, ez, nolabait herrian. Orduan, hasi ginen dianak egiten, goizetan, egin altziren gauzeetako bat izan zen, eta hori bakarrik dianak, eta bereziki jendea animatu, herria animatu, girotu batez ere. Era honetako emanaldiek pixka bat herria girotzen dute, animatzen dute, jende ateratzen da kalera edo balkoitatik, adibidez konfinatutak daudenak eskertzen dute, ez? Eta hori batez ere gure helburua da giroa sortzea herrian, jendea kalera ateratzera eta segurtasunez egin daitezken gauzak aurrera eramatea.
kaixo, ni Burlatakoa naiz eta berez oso pozik nago horrelako gauzak egiten direnean, zertaz gainera pandemia honekin, egia esan ez dugu entzuten musika, ez dugu inondik inora espektakulurik ikusten, orduan guretzat, niretzat da super pozgarria eta gainera izan dut ume txiki bat eta orduan beraz du ezagutzen ezer, orduan ni nago irrikitan, nahi ditut erraldoiak, musikaria, nahi ditut denetarik ikusi. Bai. Egia esan Burlatan pandemian geundelarik oso triste zegoen, kaletik ez ginen elkartzen, ez zegoen deus, gainera Burlata da oso aberatsa kulturan, musikan, jende asko parte hartze handia dauka, oso biziak gara Burlatan, oso herrikoia. Eta egia esan pandemian horrelakoa garenok oso gaizki pasatu dugula, zertaz behar dugu musika, laitasuna, jaiak, eta guretzat poliki-poliki ikusten dudanean adibidez musika dagoela ez dakit non, ni noa. Eta pozik, a ber, bukatzen dena, behingoz.